Eguerdion berriz Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, Portugaleteko estropada eremuan, Sestaoko 23. bandera dugu jokoan, eta gogora dezagun nola heldu diren gure 12 traineruak 6. jardunaldi honetara. Euskola Beligako liderra Bermeo Urdaibai dugu 59 punturekin, 4 bandera bilduta. Zierbenak atzo lortu zuen bandera, demoraldi honetan ligan lehenengoa, 53rekin puntu bat hurbilago, Galipoak 3. Hondarribia, 4. Orio, gero Donostiarra, Getaria, Ondarroa eta Lekitxarra, eta azken lautokitan Kabo, Kaiku, koska handia dago gero, San Pedro Amabirekin playoffeko postuan 11. eta Zuloan Galiziako Bueu. Eta gogora dezagun orain, atzoko denborak kontuan hartuta antolatutako txandetan, lehen txandan, lehen kaletik Kabo, 2. Lekitxarra, 3. San Pedro eta 4. Bueu. Gero 2. Getaria lehen kaletik, Donostiara 2. Ondarroa 3. Kaiku 4. eta Aurrezko txandan, lehen kaletik Hondarribia, 2. Zierbena, 3. Urdaibai, 4. Orio. Badira nobedadeak, Mikel, Haize aldatu da, norabidez. Ipar mendebaldetik zegoela, iragarpena hori zen eta bete eginda, eta honek berdindu egingo ditu. Diferentziak berdindu egingo ditu haize mota honek. Bueno, guazen Kaborekin, Kabon berriro banda aldaketa Alfaiaren zat, eta Sergio García veteranoa hor da berriro espalda. Espalda baborrean, Gabriel Arcos 5. tosta, baborrean Alfaia Estriborrera, berriro ere, eta Mario Fajardo mugitu. Eta azte bukanero bezala, Alfonso Díaz, gaur patroi, igandetik. Bigarren kaletik Lekitxarra, balizetan, ederki ikusten dugu haizearen eragina. Garrantzitsua da, honek berdindu egingo duelako, Hirugarren kalea ez da hain txarra izango, eta lehenbizikoa hain ona ere ez. Onena eta txarrena izana. Hemen Lekitxarra osertzaldai prestatzaile eta hanketik Istriborren. Bueno, behar bada aipagarria, beste bandan gaur Akarregi, hortxe dugula. Laugarrenean, Erlantzek ere bai, gero Aitor Amorortu sartu da 3. eta hor, Amorortu sartzen duenean 3. ohiko mugimenduak gaur egin duena. Aritz Murphy Brankaldera, 5. eta Koldobik Aleniz atzo 5. 4. 3. kaletik San Pedro, eta hemen ere Karballedak aldaketa batzuk egin ditu, eta besteak beste Istriborren Mamadou Zar berriz ontzi barruan dugu lanerako. Hortxe, 5. tostan ikusten dugu, Gabi Bedia eraman du espaldara, Inigo Tamariz sartu da 3. tostan, eta Murillo Master tostara, horra Istriborren. Eta baborrean ere, pentsa, hankeko aldaketa, kontrankeko aldaketa, Karballe da 4. Atzoko baborrankekoa Martin Rekondo espaldara, Inigo Mercader sartu. Egun, emaitzaldetik kaskarra izan zen San Pedrorentzat, eta badirudi, neurriak hartu ditula. Bueno, probatu. Probatzen baita ere, Bueuko prestatzailea dugu, Jose Ferral, eta hau egun batetik bestera, tekla guztia sakatzen espada. Bai, hau Fidel Castroren antzera, iraultza asteuka ere egiten duenek. Gaur ere bai, larun batetik igandera, atera ez, eta nire kontutan, 1, 2, 3, 4, post arraunlari baino ez, atzoko tostartetan. Beste gainerakoak, edo gaur sartu direlako, edo zeraz lantokiz mugitu dituelako, bestelako tostetan. Bueno, aurkeztu ditugu, eta dira batean izango ditugu, Faiak aginduan man bezain askar balizetan. Amairuko izia, Poliki, bai. Eta prebisioa dio, 25-30 kilometro orduko izango dutela, ufadarik indartsuenek. Eta, bueno, esan dezagun, ontzi hauen artean, zailkapenean Lekitxarra dela, hobekien kokatuta dauena, 8. 24 punturekin, Kabok 21 ditu. Gaur Kaiku 2. txandan arituko da, Kaiku ere 21 punturekin dugu zelkapenean, eta San Pedro lehen ikusi bezala playoffeko tokia du 12
eta bueuke bost, bueu matematikoki jetxiko litzateke, iraultza ipatu duzu, Fidel Castroren laguntzarekin ere uste dute lukela bueuke hau egoera hau aldatuko, Eta San Pedrok 12 puntu, eta San Pedrorentzat nolabait langa hor dago, Behar bada, Karballera berak egoera aztertu eta uste dut laizzer hartuko duela erabakiren bat, planifikazioa ezberdina baita. Irailean play-offa baldin baduzu eta play-off gogorra aurre ikusten dugu. Gainera San Pedrotarrentzat, San Juan beti gora ate joka eta bandera guztiak irabazten eta horrek beste presio bat erantziko dio. Niretzat gaurkoz, San Juan, San Pedro baino gehiago da. Garbi esate aldera. Bai, baina esan nahi dut bi egunetan frogatu behar da, Orain ligan eta bai, baina iraila ez da bihar. Niretzat San Pedro... Orain ikustailean gaude. Bat nator zurekin, niretzat San Pedrorentzat txarrena da. Orain arte, bueu atzera utzi, eta kaiku gertu izan dutela. Eta itxasoan batez ere, aurre hartu ere bai behin, aurre hartzeko aukera asko, Koruñan eta bar, ea orain, 9 puntuko zuloa, gaur kale txar batetik, gaurkoa salbatuko luke. Gero, iruditzen zait, Kaiku eta San Pedroren arteko diferentzia, ibaian Kaikuren aldekoa dena, itxasoan berdindu egiten dela. Irudipen hori daukat. Baina Kaiku Donostian ere kale oso txarra eramantzen. Kontua da, Ibon Naiku zentzuleok, beko ontzi hauen artean zaila dela, estropada on bat eginaren, 6 puntu errekuperatzea arerioari. Normalean bat, bi gehien jota izango dira. Alegiatzo Kaikuk egin ziona San Pedro. Hori da. Zaplasteko haundia eman zion. Eta hori oso gutxitan gertatzen da. Bueno, epailen agindutara kokatzen. Hiru jadanik prest, ez da txartuta eta San Pedro dator oraintxe bertan. Bueno. Hemen Iñaki Goikotxea. Vale, itxi. Goikotxea ipatuta. Jarriko nioke, pare bat egunetan egazte bete Bermeoko kuadrilla edo utzita, pare bat estropadan. Berak esan zigun, garrizketa lekitxarra bat antxe egongo dela. Bueu ez zegoen oraindik prest. Ia, bota dute uretara, patroia. Denak bigarren kalera enfilatuta, denak. Ea, bandera txuriak hoian da. Bai! Semaforoa berde jadanik eta ekin diote lanari. Bitarteko egin behar diotena, lekitxarrari, San Pedrok eta Gabok. Gabo bila doa, baina nola gaina. San Pedro ere. Bai. San Pedro ere. Epailea, Bilbao jauna hortxe kokatu da. Jadanik bandera txuria erakusten kabori, ziztu bizian etorri da. Bileran esan omen diete, Erne, dita, azkar hartuko ditugu erabaki. Palabik, Paile hau bandera badakigu, bravo da, Mikel. Aurrera egiten duena. Kontrolpen badara ma. Okatu dira, Nekitxarra eta Kabo. Izeburuko errentarekin, San Pedro eta Bueu atzetik. 5 buka! 6 buka! 6 atake! 6 batzi! 6 amaitzen! Okertu izaten da Espainientzat txarra egoera kontrolpean eramanagatik 2 segundu nahikoa direla. Pipaladan bihurritzen da egoera. Buka isiari! Ze burruka, Eta gerturatzen hori. Buka isiari! Nekitxarra branka aurretik sartzen. Ea ba. Sei amaitzen! Sei amaitzen! Bako jokatzeko ere, hemen kadeak badakigu estuago direla, badute arraunlariaren zate, pos bat edo beste emozio bat izaten dute. Sei atzera! Buka! Bueno, San Pedro hori ontzi eder bat zartu diote, Eskuak! Buka ondot eskuak! Biaz!
Bueno, San Pedro segi, berdo. Gero, Euskarri zuzela izan daitekeen Kaiku. Zapaldu Zeka aitak! legokitu zaio, Mikel? Zapaldu aitak! Kaikuri laugarrena. Kaikuri laugarren. Zan ditzake, Lortu bereu. barik! Lortu barik! Iru! Lau! Orain berdin dira aldeak, oso ongi bukatua Lekitxarra. Biaz! Gu jadanik Ataketik atzean. biaz! Eskei! Lekitxarraren inguruan, atzo zan genuen irudipena, bagen eukala, biok, orain arte, igandetan, lan gehiago izan dituela, larun batetan baino. Zeatak emartxa! Ongi jokatua da, orain, hirugarren minutu horretik. Aikat! Sei! Sei buka! Biker guazen! Txarrak bi segundo eder, Kabori. Aia biaz barrio! Esto San Pedro eta Bueu ontzi bateko galera. Sei beste segundo bat emila! Venga, ziago garako beste zi! Bueno, Kaborekiko ez dirudi, Atzerapen hain handia denik. Lekitxarra bai, garbi aurretik. Eta eskua! Tamaz azpikala da Lekitxarra. Guazen hori desagalaten! Iru amar! Bai gorre! Bat! Kei! Horrolatu Iru gola! Ai! Gola! Bi! Sei! Iru eta aurrera goiaz! Lau! Sei hau! Aldai eta Aginaga, erritmoa markatu. Sei! Luze hauek oso gogorrak izaten dira, izea kontra eta korrontea alde. Mutilak! Estutu hemen, Estutu zertzek, hemen! Estutu! Ekipo! baina obeditu behar. Entrenatzaileak behin bitan esaten badu, orduan. Kolgan bigara ataketik! Entzun daudano! Biaz! Bat! Erortzen ari dira, San Pedro eta Bueu, EPS-aren datua hor duzue. Oso, na! Ea hor kanpokaldean beste 200 metro balizara heldu aurretik. Sei! Kalerik ez du irabazi, Lekitxarra Kabori. Sei buka bat! Eta buelta hartuta, kune, Sei askoi garria! sokozoa izango Buka da, ratutxio! Kabok. Estira un poco. ¡Ay, ahí! ¡Ay! Onzo Diaz duzue. ¡Ay! ¡Ay! Baina Brankak, dagoeneko koaztak ageriz, batuzka. Bia marxia baga! Guazen, Bat! Bi! Atzetik Bueu, are taldetik azkena datu. Bi buka salta ataketik! Iru sei! Lau sei! Por favor, atento, Sei, Jurri! Sei, babor! Sei, babor! Txaritxon! ¡Atentos! ¡Ahora! Kabo pasa, Ondo Lekitxarra. Kabo joan eginda, nabarmen. Lau eta berrogeita bat. Kabori, lau eta berrogeita biko hartu diote. San Pedrori lau eta berrogeita sei. Eta Bueuri lau eta berrogeita bederatzi. San Pedro, Lekitxarra eta Kaborekin, gehiagik galduta aukerak izateko. Zeatero! Begira, orain Lekitxarra nola datorren. ¡Ay! ¡Trabajolas! Mutila! Hola, tío, babor bukau! Luz eta karri atzerate! Hola, naura! ¡Estira! Equipo, soltarme, final vivo todos. ¡Atentos! ¡En dúo, final! Galiziarrek orain, zen baina ematen ¡Dúas ahora! duten. ¡Ahora! Orain, ¡Ahora! ¡Ay, ay, ay! ay! kaleak onura baditu orain izango ditu. Bigarren kalearekiko orain. ¡Ahora! Gero kokatzen direnean, xagua kokatuko da, distantzia batera, eta hortxe joango dira. Bueno, segundu hori jan dio, Ziabogan Lekitxarrak zuena orain, Kabok jan egin di. Argi, argi norabidez aldatu du Kaboko patroiak norabidez aldatu du. Joka dezake, mugara eraman dezake, Alfonso Diazek egoera. Legia, behartu diezaioke Lekitxarrari, erdira joan eta Kabo borroka hauetan sentitzen da eroso. Ofizio ere badute, esperientzia, urte asko, hemengo estropadere muak ondo ezagutzen dituzte. ¡Ay! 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 ¡Fluye, fluye! San Pedro ez da guain urruti, baina Bueu bai, berriz erorita. Ez nuke Bueuko mutillo hien larruan egon nahi, bueltako bidaia egiterako garaian eta... Eta oraindik, Mikel, 6 minutu terdi falta. Gorputzo dagoeneko burua gorputzari izan ez geratu. Minutu terdi egin dituzte, falta... Ama gehiago. Zeatero! San Pedro orain ongi. Bai, Sorterik gabe. gehiago galdu dabe. Izan eta Donostiako estropadan izan zuen, esate batera. Sortea. Aitzea, 15 kilometrotan, 15 kilometro orduko.
Segun kortzeko itxura du. Berriro esango du, ezia mota honek indar honekin, nolabait ere, baldintzak berdintzea. Ekarri. San Pedro eta Bueu, zuen pantailetan. 5 segundoko aldea dago, bien artean. Aurretik Lekitxat, eta kabo beste estropada bat egin. San Pedro buruan eraman behar du, noski, estriborrean dara matzan bi ontziak, eta hori. Teorian behintzat, baldintzak askarra bat izan. ¡Estira! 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 ¡Sigue entrando! Ze burrukari diren mantentzen, GPS-ak izoztu dindiko ematen da. Bai. Bat bost eta hamar. ¡Wow! ¡Wow! ¡Así gora, tías! ¡Dispara de Cuba! Bai. ¡No se envía! Aizea aprobetxatu, aizearen alde. Aizearen alde. ¡Tira! ¡Dispara! Aizea, inarra hartu du orain. ¡Siga, tira! ¡Ocho, tira! Horita mezortzatu da, bi ontziak, Aizea mugitu da, nola esan duen. Eta lehia polita eta bientzat mesedegarri igon. Bai. Horrelako lehiatan, 8. minutura goaz, beste biluzetan horrela. Erranulariak zerra egin behar du. Segi, noblea izan, indarrak dosifikatu ere bai, jakin egin behar du kirolariak, depositoan neurtzen da. Hori da. Ustuta bukatzeko, ustuta depositoak bukaeran egon behar du. Hori da. Ez 14. minutua. Hori eskarmentuak ere ematen du. Zeure burua ondo ezagutzeak, zeure buruaren muga nun dauden. Orantxe beste segunda Lekitxarrak kabori. ¡Vía si abogara Goya! ¡Oso concentrata! Bi segundo txoga, San Pedro bostera. Urruti Bueu. ¡Bat! ¡Va! ¡Ahí va! ¡Sigue! ¡Ahora! ¡Ahora! ¡Sigue! ¡Sigue! Orain San Pedro nola bidea zuzentzen. Orain beste segundore bat galduko du San Pedro. Zortziaren forma egin. Movimentu antinaturala egin beharko du, Gorka Toledo. ¡Sigue! ¡Sigue, hay que ganarlo! ¡Sigue! ¡Ahí va la tochua, Goyata! ¡Vaya, abogara sartu daute! ¡Mutila! ¡Ontxe merezidau! Ea maniobra. ¡Sigue! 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 Hanka aurretik du Lekitxarra. Abiadura berean etorri dira laguntzi. Donosti za pronto. Olaz momentu, bai. Kabo bera sartzen aurretu. Epa! Mugan, Lekitxarra. Eta orain horra libratu ezin, eta azkarrago aterako da. 10-0 bat bientzat. Kabo azkarrago. Orain 3. San Pedro, parean, 10-0 zazpi San Pedro, eta Bueuk 10 eta 11. Atera siniziago bat. Bueno, Kabo Lekitxarren parera etorri da. Eta epailea zer da bil? Begira, Alfonso Diazek kargu hartu dio epailearen ontziari. Altxata. Artean, olatua. Begira, Alfonso Diaz herritan epaileari. Eta ulertzen du, epaileak, ez ba. Ikustan duzu Mikel zer egin dio. Hor, alegia, epaileak zerretik pasa behar zuen Lekitxarra eta Kaboren artetik, jakinik tarterik ez dago. Bueno, perotu egiten naiz, baina zuzen txaldera. Utsi alde batera da beste. Une batez geldi mantendu du bere zodiaka, baina maniobra zeren bilari zen Kabo. Estriborrera, eta muga bat izan da berarentzat, batetik epailearen kokapena. Gero, olatu ateratzen duena. Zodiak zarra. ¡Seibuka! ¡Ondo aurrera! ¡Se eskaitzen! San Pedro, urruti orain, 8 segundora. Urruka, Lekitxarra eta Kaboren artean du. ¡Esakara! ¡Seibuka! Tenen zataldera, Miguel, esan dezagun, epailearen ontziak eta gamatzatenak, voluntarioak direla, eta, esan egin bertzaiela, bolondaterik honenarekin dabilen jendea da. Epaileak esan berko lioken niro. Bueno, oso polita doa, Puzgarria burruka. Galiziarrak eta Euskaldunak hemen. ¡Igari txenda, Burfi! ¡Segei! ¡Burkolatuari!
Hor behira, olatuzka, hola sartzen den. Bai. Ederki ikusten da. Aurrera goian, Markel! Aitzearen eragina ere, Ibon. Zein eske! Zein eske! Salta teketi! Mutila! Euro koño, Tostaren bat hau dut. Artean zenba dagoa. Tosta bat, gehiago. Bat! Bita luze ina! Bat! Abiadura hartu dute, hemendik eta palizetara. Bat, eusiko dirata! Ezinezko da. Diferentzia gora doa. Lan erditan, San Pedro 6 segundura zen, eta orain 10-era. Hueu, ia 11-ara, orain 17-ra. Eta aizea, lehenengo aldiz, 15 kilometrotik gora, 16 kilometro orduko orain. Bueno, hor lekitarrak gero arma bat badu edo ikusi diot, barruko kamararekin. Topeak, lekitarra badu, pino izaldatzeko Hori da. aukera. Kabok ez dakit. Lekitarrak bai, aukera hori badu. Aika Murphy! Aika Markel! Pase potxe aurrera! Pase aurrera! Sei aurrera! Iritsi importanti dau! Sei! Puntua. Lekitxarrak 24, Kabok 21. Ez dago, alako tartea handia. Ez? Eta Kaiku ere, ikusi ingo dugu gero. Kaikuk arreta itzugarriarekin prestatuko zuen gaurko norgehiagoka. Ezagutzen dugu ondo bere prestatzailea. Bigarren txarrak, baldintza kaskarragoak izango ditu. Aizea mugitu da, baina... Egira Kabok. Eta batez ere, ziabogatik aterata izango du aukera Kabok hanka egiteko. Bai. Kabok badaki, metro hauetan eutxita aukera baduela. San Pedro 12 segundoko galerarekin. 30 espala terdian. Ezaren kontra korrontean, ez dira txarrak, erritmo ez da txarrak. Arrisko San Pedro bat, ikusi behar dugu, babesleak gion bezala, ez? Hori behar du, aurrera begira, burua, arkaitza bezalakoa. Horra. Segi. Sei eskei! Kabo doia segunda bat aurretik. Osezia bogaran janen gauz. Ongi, egia, bueno, hori askotan patoi sinesgarritasun ere bazten du. Pasei! Pasen eskaitxe! Nire ustez, hau bat egiteke, ziaboga ondorengo, urrengo 2 minutuetan. Erne bat. Hobeto orain Kabo, eta orain Lekeitio, zaborretik, korronteak tira ditu, biak. Beira, atzea, lekitarren atzea, korronteak. Hanka egin dio, beira. Ontzi bat, orain martxa hartzeko, abiaduratzeko barra. GPS-a 3 segunduan. San Pedro, Kabok 15-0, Lekitxarrak 15-3, San Pedro 15-14, orain dator Hueu, 22 segundoko atzerapena, 15-22, Hueuko mutilentza. Eguzkia bera ere, une batez, eskutatuta. San Pedro, Mikel. Diferentzia 5 segundora joan da. Kabo eta Lekitxarraren artean une batez. Zungo kontemplazio edo miramendu gabe. San Pedro baborrera. Claro, hanka egin dio. Kabo. 6 segundo, San Pedro 16-ra, Hueu 26-ra, eta Kaboko mutilek orain pentsatuko dute. Hau da eguna txanda irabazita hor tartean besteren bazartzen bada punto batzuk errekuperatzeko. Eta Kaikuri jateko. Zer den, 15-16 minutu joan dira, ekarri mokoka. Segundo bat atera ezinik, bata bestean. Eta tita batean, 4 segundo. Entzun alduzu. Batek patxara eskatu. Patroia kargu hartu. Zer den, Besta atletikan kaleak ezberdina dira, zaitasunak, nahi dugun guztia, baina gaurko honek beste radiografia bat egiten dio sailkapenaren bekaldeari. Azken aurrekoa eta azkena zerbaiteagatik dauden tokian 5 jardunaldi egin eta gero. Hor, begira Lekitxarra. Hor, xagua, tokitxarrean doa,
Baina, Zalantza izango du, segundo pare bat. edo uberan sartu, Bai, segundo pare bat hortxe dudan hor, ditu. beste planoan ederk ikusi dugu. Hortxe, uneri berak badaki, uberan sartu nahi luke, baina oso gainera torreko ditzaioke, honen baborrera. Lau bo segundutan dago, tartea. San Pedro Bueuri, 12. Hori leia hori ematen du San Pedro irabazia duela. Azken postuan Bueu kokatu da eta hortik Bueu ez da aterako. Ez da aterako. Bat, bien artean zailkapenean dagoen diferentziagatik, eta gero, astero, ez duka ere ikusten dugu, Zenbat jango baina dizkio diferentzia da. bat. Susperraldi bat izan da ere, zenbat jango dizkio. Puntu bat, egun egoki hortan, bi gehienera. Gainera, txanden artean ere, horrelako denboraleri baleko aldaketarik eta bar, bi hauek txanda berean ebiliko. Elkarrekin. Tiramos un chistillo más todos, va. Orain uste dut goikoetxea sufritzen dola. Ez da usartzen, bere uberan sartzera, eta hor toki txarrean doa. Baborrerago ere joan nahi ez, korronte gehiago izango duelako. Uberan sartzea bestetik nolabait eskifaiari transmititzen diona da etxipena. Hau joan duk. Hori arriskutsua da. Bai. Venga, beste tandako mila! Bai. Basen! Eman du, lehia hori galdutzat eman du. Bai, bai. Aukera izango du, Nik orain bakarren bate jokatzera behartuko balindu. Kabok bakarren bati, bigarren txandako bakarren bati, jango dio. Jango dio. Kabo on bat, ezta? Bai. Ondoko kaletik. Liga hasiera justu xamarra, baina ematen du badatorrela poliki. Aurreneko aldiz, bi estropada baleko. Bai, hori da, asteburu txukun bat. 15 minutos. Ahora falla. Va. Equipo. Alekeio keusten, tartea hor dago, lau bo segundo. Hogeita hemezortzi palada. Zubipetik orantxe. Hori ere, estupetzen, guzirik lekeitxo nolarien jaten, bueuko trenerioak ez duen nolatuzka hori. Abi mitartean San Pedro 20 segundora. Lau segundo, kabo eta lekeitxarren artean. Hor mantentzen ari da hori. Bi trenerio hauek 19 minutuan joan dira abiadura berean. 40 segunduan kendu dizkio. Bai. Maniobraren bueltan Bai. hortxe joan da, txanda. Segiatea! San Pedro tarren Libia. Antxe, laugarren kaletik. Eta kabo hementxe da azken txampa. Galiziara posi joango dira, gaurko lanaren ostean. Hemen Cabo da Cruz. Bai, 23. Bai lekitxarra. Ia 5 segundo, 4 eta 85, 20 eta 28 lekitxarrak markatutakoa. San Pedro. San Pedro. Gaugarren kaletik, zartuta. Horda. Bai San Pedro. 20 eta 45. Eta azken txampan, Bueu. Bai. Pontevedrako entzat, 20 eta 45. Kaborena da referentzia, 20 eta 23. Berehala bigarren txanda, lehen kaletik Etaria, bigarrenetik Donostiarra, hirugarrenetik Ondarroa eta laugarrenetik Kaiku. Orain, Merkatal aholkuak. Egunon berriro, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, Sestaoko bandera dugu jokoan eta
Lehen txandan, azkarrena, Cabo da Cruz 20 eta 22, Lekitxarrak 4 gehiago, San Pedro 22, Bueu 22. Guazen Eritz Hernandez lankidearen gana. Bai, ondo esan bezala, Caboko patroiarekin gaudelako, Alfonso Díaz Orionaf, parabéns. Eskerrik asko, gracias. Bueno, lo primero, ¿y qué ha pasado en ese tercer largo que habéis tenido al juez en la mitad? Te hemos visto levantando el brazo, no sé qué ha pasado cuando estabais justo peleando Isunza y vosotros. Vale, los jueces mejor no hablar nada. Se nos metió en medio al salir de abogar, pero bueno, son cosas que pasan, hay que pasarlo y listo. No nos ha molestado mucho más, pero bueno, es bueno que se aparten un poquito más y no molesten las embarcaciones. Habéis tenido una dura batalla contra Isunza. En esa tercera ciaboga, a ellos parece ser que les ha arrastrado mucho la ciaboga la corriente. No sé si a vosotros os ha arrastrado tanto. No, hoy no. La verdad es que hemos ciabogado muy bien. Así como Nico la semana pasada no le entró el balote, hoy ha sido un crack. Hemos hecho unas ciabogas perfectas. Creo que en tierra incluso le hemos recortado. Y en el tercero, nada, pegarnos a ellos y en el cuarto matarlos. Eres una persona positiva. Hoy también te hemos escuchado bandeira. No sé si con el viento, no sé si estás ya rezando a alguien para que empiece, para que arrecie el viento, para que empiece el viento, para que pase algo. No sé si es positivo o es la ilusión, pero bueno, hay que hacer el trabajo en tu tanda, ganarla. Y ahora si el viento va más perfecto y la corriente igual, si no, pues bueno, trabajo hecho y para casa. Orionak. Gracias, eskerrik asko. Alfonso Díaz, esperientziarekin eta nolabait mezu zuzenekin gainera, ez? Bai. Eta hotz, Mikel, pailarekin. Pailarekin, bueno, gertatu da, bakoitza bere lan egin behar du, aurrera, haizea badator da un hasten bada, hobeto, eta bestela ere pozik etxera. Gogoratu hurrengo asteburuan, han bertan jardungo direla, Arousa itxasadarrean, eta hori larun batean izango da Barbanza Arousa bandera, Aginon, Ribirako udala da hori, eta gero hurrengo egunean etxean. Bueno, guazen, Getariaren eskifaiarekin, Ibon. Bostaldaketa egin da, gaur lanerako Jon Andres Zelaiaran, horranketik Miralles ere bai, aurrekalari Iker Etxabet, estriborrean Iker Castillo, eta Julen Manterola sartu dira. Azken orduko Getariaren movimenturen bat erustet izan dela, zertuko dugu. Anje etxaniz iruditu zen niri, hanketik, bai. Donostiarran bi aldaketa, Mikel, Joanes Valentziaga eta Xabatola etxea, sartu dira, Iker Raizmendi, tostaz mugituta. Ondarroan bai, beste Iñaki Errazti sartu da, eta ara zer egin duen, Asier Llanas, Alberto Landa eta Jon Carrillo, tostabana atzera ekarri ditu. Eta sartu diren beste biak, Arrobiko gazteak, Bedialauneta eta Kaltzakorta. Beste bengoz, aukera gaztentzat. Hemen etxean arituko den Arraun elkartea Kaiku. Kaiku, batetik Iker Jimeno gaur, Arraun luzea hartuta eta bostaldaketa, estriborrean. Ander Bildo eta David Unez hartu dira, gaur prankari Gorka Arostegi, eta babor prankan, 5. da 6. tostetan, Zumbeltz Perez eta Daniel Gartzi. Atzo gordetakoa gaur hemen dira. Eta txanda honek nabarmen baldintza kaskarragoak lehenbizikoa baina. Ea Donostiarra eta Getariaren arteko. Bakarren batek kale irabazten dion besteari. Donostiarrako hori nahiko du. Fuerte atera eta bigarren luzerako lehenbiziko kale irabazi. Hori du erronka. Aitzea, 20 kilometro, 21 une honetan orduko Goruntz. Jertxere jarri behar izan dugu, hemen aizea etengabekoa da. Erabaki ona. Bueno, abante pixka bat, Donostiarrak. Ongi zorrotza, gaurreko epaldea. Hor nun baita, ederki. Bandera txuria, gorri, bai berdea. Bueno, hemen daba, bigarren txanda. Zestagoko 23. bandera jokoan, erreferentzia, badespadan emango dugu berriz, Kabok markatu du lehen txandan, 20 eta 22. Mikel, Donostiarra eta Getaria eta Donostiarra, txanda irabazteko favoritoak nire ustez, hauen gerra hasierati da kalea irabaztera. Lehen aipatu duguna, ez baita bakarrik norberari ze kale tokatzen zaion, ondoan zein egokitzen zaizu. Begira, 2 segundo Donostiarra Getariari, Ondarroak ere bai. Oso garrantzitsua. Hor, urak oso mugitu. Eta txanden arteko diferentzia kontuan hartzeko,
Ba, aurreko txandakoak, konparaketan segundu pare bat bizkorrago. Eta minutu bat, bakarrik jokatuta. Segura egin baitu. Donostiarra Getariari traineru bat. Hori da, a lo nuestro, largo y potente. Ahí va, ahí. Argi. Ahí. Enbiziko aldi esango dut, ez dakigula bandera non egon daitekeen. Alfonso Díazek esan digu. Erne ibiliko direla, egin beharreko egin dutela, eta gero... Urdei behir irugarren kalea tokatu zaio, Kaskarrena, zerbena kale hona du, bigarrena. Largo. Eta izea gora, 20 kilometro orduko. Txanda hau hasi denetik. Ondarroa eta Donostiarra. Bai, Manigor Makazaga, Bizkaia zubian. zubi gainetik kontropatzen dana. Epailea ere bai, joan da dile badezpadare. Kaiku ere erdira. Bai, eta Ondarroa gerrarako dau, Kaiku ere hortxe sartu da, eta venga. Hor urak arrotzen ari direla, Nik uste baino gehiago. Pronostikoa gaur goizean begiratu dut azkenengo aldiz, ufadak benetan baldin badira 30 kilometro ingurukoak. 30, esan alduzu. Bai, 30ko ufadaren bat iragarrita da. 35koa bada ere, hemen ikusten da. Horantxe bertan gure parean, irtera eta amaierako balizetan, baitzea, igo egin dela. Pentsa, Getaria une honetan 8 litzateke, beuren atzetik. Eta txanda Donostiarra eta Ondarroa kontrolpean dute, eta lehen txandakoek hor 4 segundu bizkorrago. Momentu hortan lekitxarra zen azkarren, baina kabo segundu baten. 4 segundu bizkorrago. Orain, denentzat garrantzitsua, batez ere Donostiarra eta Getarien arteak gero lehenbizeko kalean nahiko dute, biek orain jo beharra daukat. 4 segundo une honetan. Orain General Zelaiak zabaldu egin beharko du pixka bat, baliz hartzeko. Bueno, Kaiku ere hortxe, gain gainean, Ea zer dioen Jon Elortegi prestatzailea. Iker, a 2 de Donosti y a 1 Barru. Y van por la calle buena. Vamos, vamos. Representas hacia algo. Ere mutila motibatzen patroiari, Jimen hori emandako mezua garbia. Donostiarrak burua ranka aurretik sartu bai, baina... 5 segundo, orain Donostiarrak baluke, aukera, balizatik atera eta segituan, muturreko maniobra egin, eta 0 kalera joan. Ea irubita goinak eta Makazagak zer erabakitzen du. Erabaki horretan egon daiteke, txanda noski, eta batek daki, bandera. Eta batek daki. Saiatuko nintzateko. Beste dato bat, ez? Kaiku eta Getaria bueuren denborak hobetu ezinik. Argi. Ea, Artzailuzek, ea zer erabakitzen duen Donostiarra. Kitxarrak 4:41 markatu du hor, Donostiarrak 4:45. Zer baten du dik, kiragarri du. Bigarren txanda. Tarteri baldu, Mikel, Donostiarrak. Ez da joan. Ez da joan. Asko du dio eta momentuz behintzat. Ea. Donostiarra 4:45, Ondarroa 4:47. Kaikuk 4:50 eta Getariak beste horren beste. Eta San Pedro eta Kaikuren artean orain 4 segundo, San Pedroren alde. Bigarren luze hona egin du San Pedro. Mira, Mikel, zenik garbi ikusten den antigiroa dena, eta ditzen diogun. Batetik estrapua, urtubiaren poloetan, eta estraporen goiko alderdian, beste aria. Txikota bat, horrek ez dio usten estrapoak zaten du joera bat, zabala baldin bada giratzeko, horrek ez dio usten.
Ondarroa oso burrukelari, Ondarroa urte ari da egiten, beste behin. Begira orain, Donostiarra errekuperatzen, Lekitxarra eta Kaboren gainik segundu bat, 2 segundora. Lehen kontra izan duten eizea, orain alde. Getariak ere, Beuren denbora hobetu du, eta Kaikuk berdin du. Hori da, potente bai! Esto en Donostiarrak eixiago edo hobeto esan da, lehentxeago. Bilatuko zuela Donostiarrak lehen bitzeko kalea. Hemen Kaiku, entzun dezagun, Ortegi berri, entrenatzailea. Y que 3 delante de Getaria. Sigue, Busca la calle tú, busca la calle, ¡Sigue, cuánto! ¡Sigue! Bueno. Mira, zelaia. Bai. ¡Ahora, aprovechala! ¡Aprovechala! ¡Una! Gaur zer gertatu behar du hemen? ¡Acaba! San Pedro guni honetan. 6 segundo Kaiku. ¡Dispara! Bai. ¡Dispara! Eta Kabok arrantza hona ingo du. Bere txanda irabazi du, eta Kabok gaur arrantza ederra ingo du. Eta Ondarroa hortzak erakusten hor, gogor. ¡Arriba, Chiche! ¡Acaba! Eta hirugarren kaletik, ¡Acaba! Erik txarrenetik. ¡Tírate, Donatalo! Nabarmen txarrenetik. ¡Aguanta atrás! ¡Ay! ¡Ay! Orain Ondarroak laugarren kaila ari da bilatzen, gero zabaldu egin beharko du. Donostiarra. Gerra handila dago hemen. Getaria eta Kaikuren artean 3 segundo. Momento bueno vamos a tener, Claro. Explota ahora. Pierna ahora. Horretmo zentatzen Donostiarra, Donostiarra estropada zirenetik lehenengo aldiz buruan Lekitxarraren denboratan. Eta Kabo baino bat bizkorra. 36 erdi, nire ustez, luze arraun, nongi. Segi! Proa, lagundu atakeakin, Pasen joanez! Eran aritza jo jartzen txanda. Eta gero hirugarren txandako bakarren batik konzke egiteko aukera. Nabarmen, nire ustez. Segi! Se ha notado! Se ha notado! Sigue! Sigue! ¡Ay! ¡Ay! ¡Pa! Zubia eta Leibar, erritmoa markatuz. Bigarren tostan Mikel, Xabat Pastor eta Todoterrenoa. Eta Luis González. Eta bat ikusti edo beste ikusi, ze gorpuzkera ezberdin. Biak kosta berean zer den, Indartsua eta bestea, harina eta gogorra. Oide! Daukatu! ¡Ai! Orain konparaketan, aurretik dira bigarren txandakoak Donostiarra eta Ondarroa, Lekitxarra eta Kabo baino hobeto, eta Getaria ere rekuperatzen. Oazen berriz, Jon Elortegi Txapasen gana. Uno de Getaria, le estamos quitando el tiempo ahora, Vamos a andar delante, vamos. Badaki, lehen patxi frantzesek izan dio, berdin. Gira Ondarroa orain. Orain segundoa galtzen. Ondarroa, errendimenduari dagokionez Donostiarraren pareko estropadari egiten. Donostiarrari zertxore kendu egin gabe. Begira, Ondarroa. Kantu ditu boxo argi. Donostiarra Nahiko ez du badoa. Justu, bai. Zereko momentuan. 9:45 lan erditan. Donostiarra. Trabez egin da Unax. Ondarroak 10-0. Getariak 10-0-3. Kabok eta Lekitxarrak baino 2 gehiago. Eta Kaikuk 10-0-7 San Pedroren denbora lan erdita. Bueno, segundu polita ditu Donostiarra. Oso politak. Eta gero, nahi duena egiteko aukera. Ondarroarekin etorri da. Segundo batean, 8-9 minutuan. Eta hemen, Ondarroa bere palizara bilatzeko mugitu den horretan. Ziaboga eman eta berriro ateatzen. Tartea zabaldu. Xabi marka! Atzea! Segi!
Arraunerako txarra dago, Bai. Zea nahaztu egin du estropada eremua. Horrek treniruaren joana, navigazio asko eragozten du. Ongi zelaia, behira, ubera nola jarri den. Ea zer dioen, Jon Elortegui. Venga, delante de San Pedro, vamos, delante de San Pedro, insiste. Vamos a por Izuntza, Guazen. Bueno, momentuz tarte txikia, baina San Pedro eusten ari da, Kaikurekin konparaketa egiten badugu. Gira Donostiarra hori, dugarren kalera. Horrein asko mugitu da, eta hori. Hor bestea, leku honek badu, beste ezaguarri bat, entrenatzaileentzat, ez da izango, ere muen zirkuito osoan, hau baino Tokio berik, in situ estropada jarraitzen. Ederki ikusten da. Dena, ikuspegi zoragarria. Eta, ze ari da gertatzen orain? Berriz Donostiarra aurretik dela, bai, baina lehen txandakoen denborak nagusitu ingo direla luze honen amaierarako. Getaria ere oso estribogera, Donostiarra bezala xe. Getaria orain San Pedro baino bi segundo gehiago erabiltzen ari da. Eta Kaiku Bueuren denboratan. Ez da albiste hona hori, Kaikutaren zan gaur. Atzo oso ibili ziren, gaur aldapan niagoa. Etan giroa ilunduta dago, zeharo, kanpoko baliza egiten. Ara, Lekitxarra eta Kabo Donostiarraren aurretik leudeke. Hor, gurutzatuta datu guztia. Bueno. 6 metro. Segi beharra dago. Hortzak ez dututa arraunari eragin. Eta eskatu, inoiz ez baitago jakiterik, noiz dagoen aukera bandera bat irabazteko. Egira, ubera, nola doan, Ondarroa, Donostiarraren uberan. Etorri! Hai binaki ez! Hai gunzeta! Baten dira, hainbat minututan treneroak abiadura berdinean, eta gero unere batean, hankak egiten du. Atea! Txapaz Elortegiren bilagoa. Vamos a 100! ¡Ahí va! De aquí a meta, de aquí a baliza le cogemos a Getaria, Dice, otro segundo le hemos acortado. Bueno, osen erdi bat segundo oraindik Getariak baditu. Donostiarra eta Ondarroaren artean 6 segundo, eta lehen txandakoek, Kabok eta Lekitxarrak, konparaketa eginda Donostiarrari 5 segundo orain. Baldintzak asko, kaskartu. Horrein ja, aizea markatzen digu. 21 kilometro orduko. Baina esango nuke, lehenbizikotik bigarrenak gora egin duela, bere gogorrean egonkortu egin dela. Eutxio. Zabala, zelaia barkatu zabaltzen, maniobra asko zeren naturala bat Donostiarraren. Gauza bat argi dago, sailkapenean orain Kabo eta Kaiko 21 punturekin daude, gaurko jardunaldiaren amaieran, tarte ederra irabaziko du Kabo. Eta San Pedro Kaikuri jateko aukera badu, honetan bat 3-4 puntu jango. Dozena bat edo 13 segundo bizkorrago, San Pedro. Zatia oso txarra dago, Zerbait errekuperatuko du. Zati honetan, zailtasun handia. Niño Bartzalius. Oso justutu iziagogaz, Kabo baina oso ona ziagoa. markatu du. Kateatu. Kateatu eginda. 15-0-6. Balentziaga, libratu ezinik. Libratu du. Esango nuke zer pasaio. Aurrekalarien arrauna. Zuzendu inako dute egokitu. Goikaldea da, mugitu dena asko. Bueno. Donostiarrak 15-0-6, baina gero galera. Eta beste datoak, Ondarroak 15 eta 14, Getariak 15 eta 21, Kaikuk 15 eta 27. 5 segundoko errentarekin zetorren Donostiarra, eta orain segundu bat 2.
Donez Valentziak segituan ikusi du. Bai. Arraunaren taborta sartu ote da, puzgarrian. Bate daki. Hor puzgarrian. Bai. Hala ematen du urrutitik. Puzgarriarekin izan du, Bai. Bueno, Ondarroarentzat ona hau. Bueno, eta lehen txandako entzat. Orain konparaketan Kabo, lehen txandako garaile, hori ez egin dio Lekitxarrari, Donostiarra baino 11 segundu azkarrau. Eta Ondarroa hortxe gainean dute. Makazagak zuzedutako mutilek. Getaria ere hurbildu eginda. Eta Kaiku, 18-19 segundora. Orain Kaikuk bueu hobetzea du, erronka, baina hortik gora ez dut uste. Orain ea txanda honetan. Iruditzen zait horrengo pare bat minutuan hortxe joango direla, Donostiarra eta Ondarroa, abiadura berean, baina, bigarren luzean ez bezala, Ondarroak boskarren kalera jotzen badu, eta joko du, aukera izango du, Donostiarrari jateko. Horantxe haizeak lehun alditxo bat, 14 kilometroko abiadura. Hemen Getariarra. ¡Puta madre! ¡Me cago en Dios! Piztu da una. Bai. ¡Enorme! ¡Enorme más! Orain bai Donostiarra izrigorra bilatuz. ¡Jokatzeo mutilak! ¡Bano! ¡Iru minutu! ¡Listo bat! 2 minutu. ¡Ai! Ekarri berriz! Potente! Beste segundo bat, Donostiarrak Ondarroa. Asko errekuperatzen, Urtibili dira, eta orain Kaboren gandin, 4 segundora, Lekitxarraren denbora hobetuta. Donostiarra. Kaikuk errekuperatu du, bueurekin zuen zuloa, 5 segundu atera eta orain San Pedroren denbora hobetzera doaz, zestaokoak atzetik. Arraunerako oso baldintzako gorra da. Luze bakoitzean korronte alde baldin badago, orain bezala haizeak kontra. Eta haizeak laguntzen duenean, haizeak kontra dagoenean, korronte alde. Hor da Donostiarra. Beste segundo bat Ondarroari, 4 segunduko koska dago, bien artean. Donostia pijatixo! Atenta! Berroi paladan. Eta meretzi berroi eskaz Donostiarra. Donostiarrak erreferentzia jarriko du. Donosti bostea, Txamela irabazi eta erreferentzia jarri nahi dute. Kaiku San Pedroren gainera dator, 2 segundu. Badauka, oraindik aukera hori errekuperatzeko. Beno, Ondarroak Donostiarrari jango badio, orain hasi behar du, Antxe. Aretako bastarraren kontra. Donostiarra estropada buruan, bitxandetako denbora kontuan hartuta. Unase Izagirren mugimendua, horra ateratzen den eskalera motura libratzeko, baborrerago berriz ere, zulora. Ondarroa eta Getariaren artean 2 segundo, Luze oso ona egiten ari dira Getariarrak. Nik uste bai Ondarroak eta Getariak nik uste jango dutela agian, Kaboren denbora rekuperatzea hor dute hurbil. Donostiarra, aurretik. Hemen da Getaria. Paretik atzea. Diruta goina. Donostiarrak pena, hor galdutako segundu sorta hori. Diote banderaren lehiari begira. Hogeita bostala da. Kaikuk eguna salbatu egingo du gainera. Kaiku San Pedroia hobetu du. San Pedro eta hueu batzetik utzi ditu. Hemen azken txampan Donostiarra. Donostiarra. Bai, 26. Kabori ia 6 segundos hartu dizkio. Ondarroa bigarren, bai Ondarroa, bai Getaria. Nik Ondarroa aurretik ikusi du. Ondarroaren zat 20 eta 23 Kaboren atzetik, Getariak 20 eta 24. Andator Kaiku. Kaiku aurretik. Bai Kaiku. 6. Lekitxarraren atzetik eta San Pedroren aurretik, 20 eta 41.
Kaikurentza. Orain arteko denborarik onena, txanda honetan garaile izandako Donostiarrak 36. Iragarkia Jaun Andreok eta berehala Orezko txanda lehen kaletik Hondarribia, bigarrenetik Zierbena, hirugarrenetik liderra Urdaibai, laugarrenetik Orillo. Agur bero bat berriz, ikusentzuleok. Kanpokaldean buiarekin tirabiran hor ibili da, lehian Donostiarra dena egoki orain, Orezko txandari begira, dena prestatuta, Marinelek gida batean kokatu dute hori ondo. Donostiarraren denbora da, bitxanda jokatu eta gero onena 36, bigarren Kabo lehen txandako garailea, hirugarren Ondarroa, laugarren Getaria, gero Lekitzarra, Kaiku, San Pedro eta Bueu, Eritz Hernandez, aurrera! Bai, gurekin dago Torrekuako patroia Jon Iruro eta Goiena, zoriona Jon. Eskerrik asko. Pena esaten didazu, pena, zergaitik pena. Bai, bueno, nik uste Kriston estropada egiten eginala, eta, bueno, azkeneko ziabogan izan dugu arazo txiki horrekin, igual, segundu batzuk galdu ditugu, baina, bueno. Lan onarekin geratu behar, okerrez banago 36ko denbora markatu duzu, ez dakit balioko aldu horrek berriro Orezko txanda horretara bueltatzeko hori baita zuen helburua. Bueno, ez dut uste, egia esan, ezakit gaur Orezko txandako baten bat irabazteko kapazak izango behan, asko da biltza, batez ere Zierbena eta Bermeo, baina hala ere laugarren postuan hori dago 6 puntu bateatzen dizkigu, eta gaur 6 puntu horiek remontatzea datorren larun bateako ezinezkoa izango da. Azken bat, estropadari ere muari dagokionez, bigarren da laugarren luzean oso gertu, ertzetik, lehenengoan da hirugarren erditik, zergaitik? Bai, bueno, ezagutzen deu, ura bera dator, egia da marea hilak diala, baina, bueno, ematezun, bai, salidan Ondarru oso azkarratea dala, eta arealdea jungea pixkat, eta gero, oixe, bueltan korrontetikan eskapatu nahian. Oso ondo Jon, bueno, triste xamar zaude, baina, bueno, nire partetik zorionak, baita zure arraunlari ere lehen postua momentuz badaukazu ikusiko dugea zer gertatzen den. Bai, mila esker. Jon Iruro eta Goiena. Donostiarraren da referentzia 36, hori hobetu behar da, Sestaoko 23. bandera irabazteko. Horra izia Mikel nola sartzen den, zuzen, eta iruditzen zait, lehen, bigarren txandan, une batean, edo une gehienetan, ore emainoko gortxeago. 20 gora ibili da, bai. 5-6 minutu edo behar bada. Eta orain pixkat betik. Koska ez ote duen egin. Hala dirudi, lehen kaletik Hondarribia, bigarrenetik Zierbena, hirugarrenetik Bermeo Urdaibai, laugarrenetik Orillo. Hemen eskifaiak, 3 aldaketa egin ditu. Eta normalean gehiago. Zierbenako enteratzaileak. Borja Gomez, eta sartu dirinak, Abel Vicente Raúl Gartzia eta Marcos González. Urdaibai, Kalion hanketiko. Hori da, eta Kalleja, atzo ez bezala, Mainaz ere sartu da hirugarrenean, Bide Alboskarrenean, eta argi, espalda estriborrean, Manuel Bernardez, sartu delako, beraz... Baina, Berzait uste dut, azkenean aldaketarekin. Zerrendan, bueno, hori zuzenterko benuke, eta hori badagoeneko klasiko bihurtzen ari, bi aldaketak, biak estriborrean, laugarrenean. Jokin Azkonobieta, eta espalda estriborrean, Adur, Tapia. Eta Hondarribian Mikel, gaur, 3 aldaketa, ez dugu aipatu, Fernando Ruiz hartu da, Manes Aldai eta Ibai Kamarero tostabana atzera ekarrita, eta Xabier Ormazabal, eta Eneko Iridoi, estriborrean sartu diren bi estropalariak. Ea nola moldatzen dire. Epailen deia jaso eta kokatu dira, lanerako prest, Orezko txandako lautainerua. Bueno, atzo esan dakoak balio dit, txanda honetara. Urdaibairi aurre hartzeko, estilu diegunik txarrena. Abildadea behar. Abildadea. Talentua gogoa. Dana. Eta pasaden urtean hemen erakustaldi eman zuen, baina latzetakoa, ez daukata azteko. Ea ba. Baiziak orain apaltzera egin du. 15, 16. Bueno. Aldatzeko horreztu asko behar, Nik esan behar banu orain, hasi aurretik uste dut bandera hemen dagoen. Ea ba. Hondarribia y Zierbena prueba una parada.
Pixka bat atzeratuta ikusten genuen, da baita epaileak ere. Zierbenak kale ona, aldaketa gutxi. Bai. Gozetuta esango dugu. Zierbenak bandera irabazteko aukera, Hondarribiari kalea irabaziko aldio, luzio batean. Hortengo Hondarribia apalago honi, irabaziko aldio. Ea ba. Berme hori ziatzeko abisua. Bera, izak eraman gu. Bueno, utzi hori da. Hortxe moto. Bai, hori baino beto zaila. Hobeto ezin. Hortxe. Bandera txuria gora, semaforoa, bai, berdera. Hola, geratu gine gau. Bandera gorria. Bandera gorria. Bandera gorria ez dakigu arrazoia momentu zein, baina bi epaileek bandera gorriarekin. Epaileari iruditu zaio, Urdaibai koska bat aurreratu dela. Baina bandera zuri altza du. Zalantza puntu bat izan da hor, agian gaizki ulertua. Lehorreko epailea eta uretako epailearen artean. Bueno, kontua da. Berriro. Bandera zuri altza du Lehorrekoak. Eta ize honekin eta Urdaibai pixkat aurreratu eginda. Bitarte horretan alegia. Lehorrekoak bandera zuri altzatu. Eta irtera eman bitartean. Eta girau egin eta... Oantxe itzeu fada fuerteak berriz. 22-24 kilometro dutu. Hemen aran berri. Abate, suave. Suave. Bueno, ez nago ados. Inorrez dute zigortuko. Ez du ematen gaizki ulertu bat edor eta ematen du ez dela zigorrik izan. Ni ez nago konforme Lehorrekoarekin. Zuri altzatu du, eta semaforoa berde jarri bitartean, haizeak mugitu egin ditu. Bai, Hondarribia, Zierbena eta Orio, begira. Gero, haizea tarteko dugunean eta hain zorrotz eta zehatz jardute arriskutsua da. Inork ez du martxa egin, Ez da golea zigorrik. Entzuten dut hemen epailen arteko berriketaldian da ez dala izango zigorrik. Ahí va la hostia. ¿Y por qué levanta bandera blanca entonces? Claro, hori gorka... No es su puta madre. Zalantza egin du Lehorreko epaile. Zalantza egin du, atera direnean, Urdaibai aurrera xago ikusi du, utxaren urrena... Uskiri bat. Mikel, ni oso kritiko, kasu honetan epailearen erabakiarekin. Josta zaie, baina ondo zeuden. Oso egoki zeuden, baina... Bueno, lehen bailen jar daitezela berriro. Eta aurrera. Epaileak horrelako erabakiak hartzerako iruditzen zait, hausnartu behar duela, atzerapen honek, eta karren alegia. Argi eta garbi dagoenean ez dago zalantzarik. Usteltzat eman behar da, eta kitu. Eta zigortu. Baina, bueno, bermeotarrak kokatu dira, dida batean. Eta bien bitartean... Tatxaren bila dabil, arrantzan orain, aran berri. Bien bitartean Mikel, hemen Iker Zabala gure ondoan, bere patroia lasaitzen, ez emateko buelta gehiagorik, Hori da. Buena, Vamos a volver a buscar eso, dejando banda, estribor. ¡Stop! Hori Borja zen.
Borja Gómez, Kantabriarra, Pedreñako semea, Zierbenako patroia. Hori ere prest. Aizia ere bere horretan. Vamos, tamasi, amazazpi. Eta hemen dator orain, Hondarribia. Amunarrizek ere, arrazorik gabe hartu du bere estatxe. Orentxe. Batxe, badaude, primera. Hau baino beto ez du jarriko. Bandera txuria goian. Bai, balekoa, azkarraztu. Eta orain lehen bezala xe. Tanak ez zeuden, xuxe. Ea ba. Bueno ba. Zerbena jarri da buruan. Hondarribi badoa. Erdirut. Makur egin da, begira, Joseba Amunarriz. Horrek adierazten dugu. Bueno, Joseba Amunarriz eta beste 3 patroia. ¡Únete bien, que nos vamos a probar! ¡Únete! Zierbena eta Urdaibai, branka aurretik zartuta, Orio eta Hondarribia segundu batera. Zerroira ipalada Hondarribiak. Gogoratu zelkapenean, Bermeotarrek 6 puntuko errenta dutela. Hondarribia 3garrena da eta Orio 4garrena. Zierbenak Hondarribiaren aurretik beste 4 puntu, eta Hondarribiak Oriori 3. Zierbenaren branka aurretik. ¡Hora, acá arriba, vos! ¡Hora! Bai, irtira oso ona Zierbenak, Ben korronte alde, brio zonta, izea kontra. ¡Un golpe al suelo! ¡Tira, Iñaki! ¡Espalda! ¡Estírate! Kale ona du gaur, Zierbenak. Berriro ere aberi egin. ¡Estírate! ¡Sigue! Orio eta Bermeo, nahiko elkarren gainean badira, Segundo batean dira denak, Donostiarrarekin konparaketa eginda, 4 segundu bizkorrago doaz. Sigue. Berriro esango du, bigarren txandan niretzat atzo, aizarren baldintzarik askarrena izan zituen, eta momentuz gaur ere bai. ¡Dale al suelo bien! Larrinaga. Ori zenbora diazia. ¡Vamos! ¡Quiero limpio! Bigarren minutura. Bai bairen parean. Oriotarra. ¡Zapal! ¡Esta es buena! Errespeto osoarekin izan da, gero onenen parean ibiltzeko, hor motorrez eta, hor diferentzia dago. Gero estropadak aurrera egin ala, hori nabarmendu egiten. Atzoko orantzatxo izango dute hauek. Bai, seguru. Bai, ala ere ditzatzen. Hala, Zierbenak Hondarribiari izan bai. Bat, segundo batean daude. Segundo batean. ¡Tírate, Berto! ¡Atrás! Donostiarrari 5 orain. ¡Amor! Zierbenaren branka tekin bat aurreratuta, hori da ikusten dugu. Segundo batxean, Besterik. Utsi ezinik. Horren kanpokari horretan. Luze bikaina, ikusten ari garen. ¡Estírate, a ver! Orekatua, ¡Estírate, Iñaki! du belarri dena. Bira, olatuzko, ¡No rebotar, Iñigo! Eta urak nasiagoa daude. Horre bota, aralegia. Horrena pala bukatu eta gero gorputza altza. Begira hori jo. Zierbenarekin parekatuta. Seguimos una de las... ¡Sigue, Sebas, confía! Urdaibai ere hortxe. Hau estropa. Ea kanpoko ziago hori, ¡Remátamelo! Donostiarra baino 6 bizkorrago datoz. Maniobra ondo egitea funtsezkoa orain. Vamos a buscar Goya. Nosotros Segundo no. bakarrean lau ontzia. Momento, equipo. De bloque, no más. Mejor. ¡Uno! ¡Ay! ¡Ay! Tiene Zierbenak, Zierbenaren koazta horretik. Baina hortxe. Bat, ¡Hiru! mengorka. ¡Lau! ¡Bost!
Zazpi! Uai! Oita emezortzita da, Bou Bizkaia. Ai, Mikel Isto! Ea ziaboak. Zestauko bandera jokoan, erreferentzia Donostiarrak, 26, ea maniobrak. Pasatxo Eta Zierbena, berrogei, bai. Hondarribiak oso onan iretzat, Oriok ere bai. Horrekatuta jarraitzen dute. Lau eta berrogei Zierbenari Urdaiberi 21, Oriori 22, Hondarribiari 4 eta 22. Berdin, ez da ezer aldatu. Zierbena buruan, orain Urdaibeik harrapatu du, segundo batera Orio eta Hondarribia. Bueno, ea aurrengo 3 minutuetan zer pasatzen den. Alegia, lehenbiziko pikaleta kontziek, Hondarribiak eta Zierbenak, Urdaibai eta Oriori tartea zabaltzen dio. Teorikoki, korronte gehiago dute kontra. Bueno, Hondarribia sartu da, Bai. Hondarribia sartu da hor aurre. Dale! Ba! Siato! Orio 2 segundoko atzerapenarekin. Zierbena eta Hondarribia hor, parean, Urdaibi segundo batera. ¡Una ola al suelo! ¡Detracción! ¡Bat! ¡Va, está ola al suelo! ¡Dos! ¡Ay! Olatu aipatu, ¡Ay! Cabeza de Renata. ¡Ola larga! ¡Con esta! ¡Bat! ¡Que no hay revoluciones! Oita emezortzita da. Ongi bukatuz. Oriok, 3 segundoko galera. Ziaboga egin du harrigarri ona, Hondarribiak. Estropadaren buruan berdeak, segundo batera, Urdaibai eta Zierbena. Zierbena bira une batez, Orio laura. Bai. Hau Hondarribiaren txat oso garantzitsua da legia. Bigarren segundoa sartzea Zierbenari, ¡Atrás! Hau zer? ¡Atrás! ¡Ay! Hau ekor daude. Segundo bakar Tenemos batera. otro oro aquí, chavales. Rearma. Mantén. Va. Das. Directo. Oriok. Hirugarren da laugarren kale, horixe dute orain, korrontearen orta. Tartea dago argi Hondarribiak, bigarren sobre behar da. Bai. Hondarribia Ziabogatik fenomeno, oso ondo irten da. Bere kalearen onura baliatu du, begira nondi datorren. Sigue suelo. Sigue. Honek, emango die puntu bat pentsatzeko, irabazi dezaketela bandera, Psikologikoki gora etorriko dira. Eta haizea 22 kilometro orduko orain. Haizea lagun. Zango dugu. Es buena, Begira nondi datorren. 3 segundu, Bazterren dira miatu. txarrak. Orio zeira. ¡Va! ¡Sí! ¡Ahora! ¡Va! Eta orain di pentsa, luzerdia falta du, Bai, 6 metro. Asko da. 6 estropadetan alako aukerarik ez du izan Hondarribiak, ¡Una ola! ¡Tramo clave, ¡Síguele! Orio 8 galerarekin. Momentu txarra pasatzen. ¡Vamos, Inua! Begira nondi datorren. ¡Vamos tu golpe! ¡Va! Hau, begira, orain pixka bat baborrera zabaldu beharko du, eskalera motora Salbatzeko. libratzeko. Zierbena bira, Urdaibai irura. ¡Síguele! ¡Va! Boska atera dio, Ziaboga egin du ona, batetik, oso azkarra, eta gero irtea. Handu une osoa. Haren muturra libratzeko, eta orain berriro ere estri horrela joko du. Iruditzen zait, Joseba Munarezen. Orain Donostiarra Urdaibeiren denboratan. Aurreko txandako garailea gogoratu Donostiarra. Eta Orio, denbora guztiak kontuan hartuta, Kaborekin 7. postua. Urdaibai ere, segundutxo bat errekuperatuta. Txanda ikusi behar dugu gainera, baita bandera jokoan delarik. Ederra doa, ederra. Bandera, hemen dago, Donostiarra une honetan 3 segundora, baina gero badakigu, zer gertatu zaio Ziabogan. Urrezko segundoak joan dira. Goikoa. Egira Urdaibai nola datorren orain, estrio aldera. Atzi da. Norabidea gortitzen. ¡Síguele! ¡Oh, sigue, Va!
Alde horretatik naturalena, berdena izango da. Remate sigo. Remate sigo. Bai, nahiko ongi. nahiko ongi. Sigue esto. Beste segundo oren bat galdu lezake urdei bai. Hemen, manio, argi. Ziago gara, Bestiarrak 9:50 lan erditan. Ola prest, azkaratere bai. Aurretik, hasi da Hondarribia. Aldantzazio Hondarribiak. 9:53. Guiarekin burruka, baina salbatu dute. Libratu dute ondo. Gainere, ez da egipa Hondarribiak. 9:53. Hondarribiak, Zierbenak 9:55, beste horren beste Urdaibai, hain zuzen, Donostiarra markandutako denbora, Oriok 10-0 Kabo eta Lekitxarren denborata. Equipo, el que remata gana. El que remata gana. Ara, Vamos, 10. ¡Ay! amarreko askatuta, Eki. ¡Pase la mano! ¡Ay! Matuzazu hemen. Bandera zenek irabazi behar du. Bai, Mikel? ez da eginkizun erreza. 7 pro a rematar. ¡Rematar! ¡Vamos, Adrián! Hemen berdea. ¡Arrastra! Agartzazu eta Kamarero erritmoa markatuz. ¡Equipo! ¡Que nadie mire! ¡Hay que rematar! Hondarribiak une gozoa badakigu, non dauka. Bai, Kanpoko ziagoan daurrengo 2 minutu. Hori da. ¡Ay! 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 ¡Mantén! ¡Mantén! ¡Ay, ay, ay! ¡Mantén! ¡Cacho bueno nuestro! ¡Ey! La corriente que está aquí en la esquina. Está aquí en la esquina. begira, begira. Sekretu asko baititu. ¡Atrás! Zierbena segundu batera. ¡Atrás! Arrakapuzko honek... Se quedan ahora Asko falta da orain. Bai, Sekretu bai. asko. Deitu Bermeo ere urbildu da. Otu, vámonos, no te cases. Sí, vámonos. Gero Bermeo zer egingo du. Berriro laugarren kalera. Korkak. Badirudi, bigarrenetik joan edo hirugarrenetik joan, kale bakarra. Diferentzia handia dago. ¡Vamos! ¡Atrás! ¡Atrás! ¡Ay! ¡Ay! Aizeare kontuan hartu behar da. ¡Hori de Keru! Bi segundo horretik esan du, Munarrizek. Hondarribiak badaki, eusten badio balizan artekero bere tarte hona izan du. Posibilidadea hor, handiagoa izango da bandera irabazteko. ¡Vamos bien! Marrekoa. ¡Quiere tirar! ¡Uno! 21 kilometro, ¡Un momento! Orduko aizeak orain, eta orain kontra dute. ¡Sí! ¡Vamos bien a acabar! ¡Ay! Orio 10 segundoko atzerapenarekin. Ondarroaren denboratan legoke orain, 7. 8. zailkapena. ¡Pase, Cherrilla! ¡Ay! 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 ¡Sal, sal! ¡Sal! ¡Tas! ¡Atrás! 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 Zierbena eta Urdaibai, une batez segundu bakar batera, berriro bira. ¡Vámonos! 600 metro oraindik balizara iristeko. ¡Vámonos, Andrés! Hogeita hamazazpitarri. ¡Dale, Colu! ¡Dale, Geta! Gorkaran berri edo ikazabalaren larruan. ¡Hau, Gonzaga! Ongo ziago hartu eta zer egin. Tírate! Genetik ikusi izan dugu. ¡Tírate! Zabal atera eta lehenbizikora etorri, edo estu atera eta laugarrenera. ¡Tírate! ¡Que sí! ¡Que sí! Begira, baie, tío, baie. ¡Ay! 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 Atzo luzetxo egin zeien, ¡Atrás! Edo, ¡Atrás! azken alegin hori, igual, azkar baino pitin balenago. Bai. ¡Ori! Bat, ¡Sigue ahora! ¡Oh! Lare un metro. hogeita hemezortzi pala da, Hondarribia. De remar, ¿vale? Nola esan duen, bandera hemen dagoela. Minuto. Banderarako, hiru lehiakide zorrotzen den. Hau burruka jaun Andreo. Ez du, alakore ikusi horten, orain Zorrotzena, orekatuena. Sanda berean, segundo batean hiru ontzi. Beroena ere izango da, Ibon. Azken luzean. ¡Tas! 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 Donostiarra baino, 6 bizkorrago doa. Hau da Hondarribia. ikuskizuna. ¡Atrás! ¡Minuto, Galiza! Hau da, Euskolabel Liga jaun Andreo. Sestaoko 23. banderaren bila hemen. Hondarribia, Urdaibai eta Zierbena. ¡Arrastra! Ea ziaboga, ¡Acaba, acaba, remonta! Ziaboga eta ondorreko minutu terdian. ¡Remata! Sígale, guay, tú, atento. ¡Sígale!
¡Síguelo ahora! ¡Ay! Hay que salir, Claro. ¡Síguele! ¡Ori! Ime batez zirbena Hondarribiaren parera etorri dela ¡Que nadie dirudi, respire! ¡Girar y salir! ¡Síguele! ¡Vamos ya! Argi, ¡Atácala! ¡Una! Argi baino gehiago. Maniobra ona egin behar da, nahi eta nahi ez. Gero-gerokoak. Irura parean, maniobra egiteko. Ondiko la prest. Eta beste biak ere. Hondarribia aurretik. Bizkor Hondarribia. Zabaldu da zirbena. Zirbena joan da. Tosta bat galdu du, askoz gehiago ez. Hondarribia urdebe eta zirbena. Aurrekera horretan atera dira. Estriborrera berdeak. Hori jo, 12 segunduko atzera Begira zierbenak, ez du maniobra honek egin zierbenak. 14 eta 59 Hondarribia denborarik onena, Kaure hortxe zen, orain Hondarribiak segundu bat Urdaibai eta zierbenak alegintxo bat egin behar izan du, Eta hor maniobra ez talako hain egokia izan. Begira, honek badakigu, zer egingo duen, eta Bermeo dagoeneko paborraren bila. ¡Sigue al suelo hasta ahora! ¡Sigue al suelo! Urdaibai. ¡Sigue al suelo! Jokoari buelta emateko gogoz. ¡Arriba! ¡Das! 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 Bueno, tartetxo badu Hondarribiak 2 segundo zierbenari. ¿Listos? Bai, baina Bermeo segundu bakar batera, orain Bira. asko falta da, Orain, 1100 metro. Bermeok molia harrapatu bitartean ea Hondarribiak tartea zenbatera ekartzen du. 2 segundu, lehen ere, hortxe lortu du errenta, Hondarribia. ¡Remata! ¡Remata! ¡Sigue! Ikusteko hobea, bokatzeko baino. ¡Atrás! ¡Atrás! Eta Ikerzabalaren agindua argia bere patroiari. Laugarren kalera sartzeko. ¡Alta y nivel! ¡Alta y nivel! Zabalak badaki, kolgante zubipetik helmugako balizetara, handikan oso bizkor joango da. Hondarribiak une honetan 2 segundo. Gero eskailera pe hori libratzeko, mutur hori libratzeko segundoren bat galduko du. ¡Ey! ¡A dos! ¡Cambia! ¡Vamos de bate! Orio 17ko galerarekin. Orio legoke Donostiarraren denboratan. Bai, segundutxo bat azpitik eta orain parea. Argi, Hondarribiak beste Bigarren segundu posturako. bat. Ontzi bat. ¡Dale! ¡Atrás! ¡Súbete, calle! ¡Dale! ¡Primeros! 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 ¡Dale! ¡Sí! Urruka bakarrik egitea erabaki dute Bermeotan. Gu gurea egitera gozen. Bestekin hasi gabe. Kaleak ere, begira, eta hue berriz. Vamos a hacer el último largo terrible. Todo yo te como y atrás. 2 segundo baitu segundu bat, baina eskalera muturra libratu behar. Hor maniobra badu horrendik, Josebak, Hau ez urrengoa. El que gana tanda gana bandera, ¡Pasen Irua! ¡Bat! ¡Sí! ¡Giro! ¡Bat! Trenero erdi bat, Hondarribiaren alde. ¡Síguele! ¡Síguele! Eskas. Baina begira, hemen ederki ikusten dugu. ¡Sigue! Horrein, horretakit ondori badagoen arditi pasatzeko, azpiti pasatzeko. Ez dut uste. Nik ere uste ez dagoela. ¡Sigue! ¡Sigue! Eta hau berriz begira. ¡Colun! Hau kokatu da. Hortik, aret aldera. Niri orain eman, nondik nahiago du, orain dauden lekuan. Urdaibairen bazterretik edo Hondarribiarenetik, nahiago aret aldetik. Aret aldetik segundu bat atzetik, edo 2 segundu atzetik, hor ere hartuko zenuke. Ez. Hauain parean doa. Chavales, que está vino ahora. Peotarrak, batzu egin dira, Orain maniobra du Hondarribiak, Zierbenare segundu batera, Gainera, atzo zierbena ikusi genuen, bukaeran, bai? Ene. Urdaibai estropadaren buruan, segundu batera, Hondarribia eta zierbena. Orio 16ra. Hori orain Donostiarra baino 2 bizkorrago, Laugarren alitzateke, gaurko zelkapenean. Alguna salbatuz. Bai. Begira Urdaibai. Orain du negozioa. Zati hau ona da. Oso ona ere. Zati hau oso ona da urdinentza. Eta Ikerzabala aizkotzen, bato beto, bi hobeago, eutxi gorka etengabe bere patroiari. Eta orain zierbenaren erazoa. Hondarribia bira zierbena batera. Zierbenak atzo fuerte bukatu zuen, baina ea gau.
Urdaibai, Zierbena eta Hondarribia. 140 metro. Eutxikote dio, bai ez dirudi. Urdaibai, aurretik, 2 segundo. Urdaibai, ze amaiera zoragarria, Urdaibai, Zierbena eta Hondarribia. Bermeo iruditzen zait, Bermeo bandera, Bermeo, bai! Bigarren Zierbena gian, ez dakit, eneiz hau zartzen, Nik begiekin eta epaile kronoarekin, 21 Zierbenaren mesedetarako. Urdaibai garaile, Urdaibai 2 segundu terdi. 19 eta 55, Bermeo Urdaibai. Irabazle. Bigarren Zierbena, 3. Hondarribia, 4. hori 19 segundora. Hor da Iker Zabala, Osi. Barre txiki atera du. 19, 55 eta 88 zuzendu dute. 19, 55 eta 69 Urdaibai. Zierbena 2 eta 60 batera, Hondarribia 2 eta 82. Orain Zierbena 2 eta 30era, zuzentzen ari dira bideo finiseko datu hori. Ea, Hondarribia une honetan legoke segundu erdira Zierbena eta Hondarribiren artean, konfirmatuta! Zierbena bigarren, 2 eta 30era, 3. Hondarribia 2 eta 52ra. 22 euren bizkorrago Zierbena eta puntu baliotsu bat dago hor jokoan, zailkapen nagusiari begira. Atzo, Zierbenak puntu bat errekuperatu zion Urdaibairi, gaur etorri da Bermeotarren erantzuna. 19, 55 eta 69. Zabalari ondo atera zaio apustua. Erabakia besteekin lehian sartu edo gure egin eta jakinda amaieran abantailatxo bat baduzula. Ondo atera da. 19 eta 55, Zierbena 2 segundu eta 30 eunen gehiago erabilita helmugan, Hondarribia 2 eta 52ra, 4. Orio, 5. Donostiarra. Hondarribiak hortxe izan du esku-eskua, eta azkenean, eskaliran muturra libratzeko maniobra aurretik joatetik segundo bat, gero indarrak ere ikusi beharko litzateke nola. Hor joan zai. Hondarribiaren luze ona bigarrena izan da. Bigarrengoan hor maniobra ostean, maniobra ona irtera ona, hor izan dute goi mailako momentua, bukaeran Urdaibai sendo bat ikusi dugu hor, eta argi dago hemen podiuneko ontziak hor kokatuta ditugu, Orio 4. Ondo, gaur ere, Orio hor dabil, baina gaur ikusi da, koska badagoela, baina Urdaibai 19 eta 55 nagusi, 4. aldiz haientzat Sestaoko bandera haien palmareserako, eta palmares orokorrean Hondarribia harrapatu egin dute. Hondarribiak ere hemen 4 garaipen eta Kaiku antolatzaileak 3. Bueno, Eritz Hernandez protagonistekin prest, aurrera! Bai, alaxe da, arnasa hartzen dugu, Gorka Aranberri Urdaibaikoen patroia, Gorka zorionak. Eskerrik asko. Galdera erraz bat hasteko. Urdaibaik atzokoarekin arantza sartu altzuen, porque haze amorruarekin ospatu duzuen gaurkoa. Claro, arantza zikala. Asteburu iguala ez dizut, eta hemengo etortze gantan ogorta etortze irabaztea. Eta gaina holago tarte txikiakin estropa oso on bat inda atzo, bandera batik segundu bat baino gutxiago egatzea mina emateu, eta atzoko horrek gaurko estena bezala balio izan digu, teorikamente kale txarrena, eta hemen teoriak askotan papereko gauzak basuru eta botatzi, eta ekipo honek aurre demostratu du, kale honetik, txarretik, osea, banderan borrokan ibiltzeko kapaza dela, eta bukaera arte gaur estutu imerri izan deu, batetik eta bitik mokok hasi guaztin ziren eta Hondarribia, urrutizian eta visualmente atzore GPS-ak matezigun datuak eta etzian fiablia, eta gu gaur jungea metan aurrena jatzea, eta hoxe izan da, erakila. Ez da itxondo entzun zaitudan, oso aldakorra zegoela estropada ere muari zinen zaten zure taldekidei? Ba, haize honek eta hor puente kolgante pasa eta aurreazio, holako remolino muko batzuk itezitun, lehenengo largon ikusia, ondo atake, baina hor sartu geranen, hor jo bastarretik alde indigu, eta teorian erditikan azkarrago jutezian, eta guke pasa bezala inditeu Zierbena, eta nik ustete hor sortuan remolino hori azkenen aldatzen jutean gauza dira, eta estropantzear irakurtzen jumerdianak, baina aldakorra dira, gero 3. largon ez da berdina pasa, uste ginunen momentun aldein berginula, pare-paren jungea kanpoaga,
eta bueltako betu, begileak itxi eta metarte, fuego. Gorka, nik atzo esan nuen, Gorka gilea moztu du, Urdaibaik irabazi Sanson bezala indarra galdu Urdaibaik gaur demostratu duzu indarra ez duzuela galdu. Ez. Piskat harintzeko indu, baino ez, indarra ez du galdu eta irabazteko kozear ez, eta gauza gondo ite balin baiteu, badakigu beste taldiak oso azkarri biltzeko kapazak diala, atzo Zierbena bea aiziakin rekorretik 7 segundu gatu zen, eta irazintzigun, eta ez da gaur relajatzeik. Astia oso botak ginen aurrekoa, eta honek inbentarra eman berdigu beste aste hon bat botatzeko, eta aurre jarraitzeko. Morrua askatu duzu, orain disfrutatzera aurre. Joan ospatzea, igande atzailea guria da. Hor daba, Bermeotarren poza Unas Eizagirerentzat elastikoa, gaur 12 puntu jaso ditu Unas berak, Amunarrizek 11, Aranberrik 10. Eta zelkapen nagusian Unas Eizagirrek 62 puntu, Aranberrik 52, Larrinagak 48, Amunarriz eta Zelaia dira gero 40 punturekin zelkapen horretan. Eta zelkapen nagusian Urdaibaik 71 puntu, Zierbenari berriz ere 7. Hau da patroien zelkapena, gaurko puntuak eta zelkapen nagusian esan bezala, eta elastikoa jasota ikusi dugu, Unas Eizagirre, 10 puntuko diferentzia, ederra benetan. Eta orain Bermeotarren azken sail hori ikusiko dugu, azken txampa zoragarri hori, eta berehala helduko dira banderaren bila agintarien ontzira. Minuto 2 delante, sigue. Otro segundo más, dale. Joder, silencio y calla. Dale. Va. Bien. Uno delante. Sube. 20. Va. Bien. Now. Dos. 6. Dale. 20 últimas, calle. Dale, Geray. Dale. Bien. Va. Bien. Now. 2. 6. Bandera. Que sí. Zer da hori? Zer joa? Makina ba! Hori da! Zapaldu, baina ongi zapaldutare. Zugarrizko motorra dagor, baina abileziare bai, teknikare bai, dena ez da indarra. Ez, indarra ondo erabili behar. Eta eskatuela eman, patroiak eskatuela eman. Tarki dago bai, arantza, atzoko min egin ziren, normala da, kirolaria dira, hurbil izan zuten garaipena eta gau. Hemen da, Bermeotarren erantzuna. 71 puntu Bermeok zalkapenean goian, eta 5 garaipen. 6 estropada jokatu eta 5 garaipen. Bestea, Zierbenak lortu zuen atzo Bilbon, hau da zelkapen nagusia. 3. Hondarribia 59rekin. Urdaibai eta Hondarribia fuerte ibili dira azken urteetan hor lehian eta begira, koska badago. Horten beste koska bat ikusten da. 12 puntuko tartea dago. Orio, 4. 55ekin, gero Donostiarra, jarraian Getaria, Ondarroako eta 7. postu on bat, Ondarrutarrentzat. Kabo 8. kokatu da, Lekeitiorekin batera, Kaikuk 24, San Pedro 14, Gueuk 6 puntu. Orantxe, bezarka da Borja Rodrigo jaunari, Azkenean gaurko zelkapena, Mikel, logikaren barruan edo, zartu dezak egon. Horan zen diren, eran, eta bai. Espalda estilo horrean, Berzaitz du. Berzaitz. Bai. Berzaitz azkue, Zara Uztarra. Bai, gaur ez dakipa, beste amorru bat ez ote daukaten edo. Noski. Batetik atzokoaren gatik eta gero gaur kontuak oso estu jarri zaizkilakoan. Baliotiko garaipena. Eta asteburu honek, bestalde, eman dio ligari beste bizitasun bat. Estropada zorrotzak tarte txikiarekin erabakitakoak eta... Ikusi da, batetik atzo Zierbenak gaur hartu ziola 19 minutu eta 27 segundo egin da, eta gaur ere, Hondarribiak, kale honetik, baina
estropadetan beti daude kalen arteko diferentziak, ze maila eman duen, eta iruditzen zait, azpimarragarria, Hondarribiak gaur eman duen mailarik. Burrukarako dagoela, alegia. Ez hain urruti, burrukarako dagoela. Eta orain Galiziara, urrengo asteburuan. Badut gogoa lan. Arouzaldean, Aginon izango da, Barbantza Arousa bandera, eta igandean, Boiroko bandera Cabo da Cruzeko kaian. Aizelekurik inon baldin bada, ura bat, Boiro, eta beste Aginoko ezagutzeko irrikaz nago. Basabe Andereak, hemen zestauko alkateak eman dio, bandera, Gorkaran berriri, txapelare bai buruan, bere mutilak besoak goian dutela. Asko irabazita daude, baina gozea oraindik. Begira, garai batean Kaikun aritutako Andres Medinak ere posik astindu du bandera. Kentza eta Kolunga ere, txapanik. Dena, merezi dute. Zeinek esan behar dio zerbait. Ez, hori posa. Bermeo Urdaibai. Garaipen haundia gaur lortutagoa, eta, bueno, esango dugu untzagarentzat ere. Polita. Bila albera ere, bai. Bandera goian dituztela, agur esan beharko dugu. Itera ustela tabar, ordubiak gain gainean. Zorionak Bermeo Urdaibai. Euskolabe Ligako liderra. Zorionak baita ere, Arraun Lagunaki. Zalantzari gara, Mikel. Dida batean, hemen txe, protagonisten posa. Ez dut azken mezu hori lankideok ondo entzun. Bagoaz. Norabideak ikusiko ditugu ba. Segundutxo batzuk hartuta Ibon. Bai, lehenbiziko Luzean Hondarribiak, erdiaren bila, gero bazterrera torre, horra, erditik, Zierbena eta Bermeo ere bai. Nola zabaldu den, hor begira nola, Hondarribia etorri den, 0 kalera, hortartea zabaldu du, Hondarribiak utzi duen horrien Zierbena ere bai, paretik etorri da Zierbena. Eta eskapurik, Urdaibaik eskapurik. Oso logikoa 3. Luzean. Eta laugarrengoan datorre hemen mamia. Eta Urdaibaik eta oran. Hondarribiak errepikatu egin du 2. luzekoa, Zierbenak ere bai. Begira hor eskalera motura libratzeko egin behar izan duen. Behartuta, eta Bermeorekin, Bermeo aretaldetik banderaren bila. Bagoaz ikusentzuleo, gazta! Indarrak hartu Galiziara joateko! Lanpernatoki hemen da. Hori da! Gora, traineru estropadak! Eta ondo bizi jaun Andreo! They all think that they're safe, belated by the same old fence. Ghosts, and they steal ideas from your daughters, the one they won't fucking supply. I swear naked of a divine and touched by them only fucking. Full of love, someone lonely, waiting for a time at some place where it makes sense. Lonely, fucking, touching something alive, a line, a light, and I let go of my pride. For whatever reason, I'm free fighting, full of love.